Gu aldapan taldea gira. Filma bat egiten gu Pirinioetan. Uste nuen norbaitek segituko zuela. Ez dut mikrorik nik. Ah merde, xiko. Hale, Gu aldapan taldea gira. filma bat egiten dugu Pirinioetan. Ni hoian konor ditzen naiz, altxut biziniz eta hoi urte ditut ere. Ni ara Nibarguren ditzen naiz, 20 urte ditut, eta Ziburutik etortzen naiz. Txomin jirgaila ditzen niz, baigorrikoa, 20 urte berdin. Gure proiektua da eski filma bat egitea. Hasieran Etxeparen ezagutu ginen. Terminalean, azken urtean ikusi genuen hiruak zeharkako eski egiten genuela. Eta orduan hasi ginen anteraldiak egiten, ezagutu ginen pixka gehiagot. Zeharkako eskian joate altzira nahi duzun mendirat, eta egitea duzu nahi duzun jaitxiera. Ez da estazioetan dugun eskia bezala, tirabazi behar da gure jaitxiera, gure aldapa irabazteko pixkat ere. Da naturarekin aheman biziki sakonago bat gure iduriko. Negutiago ere bai, guri biziki erosoa da. Eta askatasun sentimendu bat biziki aberasgarria dena eguneroko bizitik ateratzeko pixkat. Astapeneko ideia ski filma baten itea zen, eta oartu gira eskia baino gehiago transmititzen altzela. Eta ideia da hor mezu bat ateratzea bukaeran. Filmakari gorri bat ukanen du, gure bukaerako helburua izango da lore baten atxmaitea, Jokuz Vernus lorea, eta gure abenturak sigituko dituzie negu untan, sasoi hortan, iten ditugun alteraldiekin, zerkako eskiz. Eta deia duela 2 urte egite ditugula bideoak argazkiak menditan. Eta hor nahi genuen pixkatu jonago joan filmatek. Desafio bat bezala ikusten ginen. Gure berezta. Hasten gira deia mendi baten hautatzen, eta hortik gero berdalana egin etxean kondizioentzat eta bar. Eta gero hortik behateratzen gira, so egiten dugun, nun planoak iten alde ditugun, eta hortik filmatzen dugu aldugun guzia. Behin, ego genuen kanal polit bat, geisteko ezen elurgona, baina untsa zen ere, polita zen. Eta gainean hasi ginen prestatzen, zakuak ematen eta guk baitugu bizaker bag. Balantxa bat bali mauzo puzten dena. Eta nitxe datu nintzen justu kutsak entzen, zabaltzeko jaitxiera bertan, eta kanal gainean aktibatu nuen zakua. Orduan, jaitxiera osoa jaitsi nuen zakuarekin. Gazte bati errango geniokeena zeharkako eskilor biltzeko edo mendi mundura orokorrean da ausartzea, gauza lahasaiekin hastea, eta gero deskubritzen alko du guk deskribatzen duguna, ulertu zergatik hainutsa den. Ez da antzi behar mendia arriskutsua dela, eta saiatu behar dela informazio gehien izaten, sekuritatean izateko. Eta hor, beti norbaitekin joatea. Segurtasun materialarekin ere ez dudarik. Gario da edo alokatuz edo erosiz, baina ez da baidarik izan behar horrekin eta formakuntzekin ere ez. Biziki edera baita, baina fitelan erosa izen lan alda ere bai. Hortako kaso egin behar da. Gure filma irailean aterako da, 2025ko irailean, eta gure helburua da publiko biziki zabal bat unkitzea. Izan publiko mendizalea, diten dena eskia ikusteko, ideiak ikusteko, eta ere mendizalea ez den publiko bat, eta horra, publiko biziki zabal bat.